Nor da gizon hau? Nor da Jose Barrio Nuevo? PSOEren gobernuko barne ministro izan zen 80ko hamarkadan. Bera da, gal izenez ezagutzen dugun estatu terrorismoaren arduradunetako bat. Hori ez diot nik. Espainiako Auzitegi Gorenak esan zuen 88an. Eta berak ere onartu berri du. Gerra zikinak edo estatu terrorismoak sigla ugari izan ditu Espainiar estatuan. Batallon Basko Espainol, AAA edo gal izan dira horietako ezagunenak. Guztietan parte hartu dute mertzenari fasistek, poliziek eta guardia zibilak. Xerif, Amedo eta Galindo ezagunenak. Galek 40 atentatutik gora egin zituen, eta 25 pertsona hil, gehienak Ipar Euskal Herrian errefuxiatutako etako kideak. Zaurituak, dozenak. Ekintza horiek guztiak Espainiar estatuak ordaindu zituen, funts erreserbatuetatik. Hau ere, Espainiako Auzitegi Gorenak dio. Nortzuk izan ziren galen arduradunak? Nor da dokumentuetan agertzen den isa famatua? Egin zituzten ekintzak ikertu aldira? Ba ez, impunitatea da nagusi. 88an epaitu zuten Barrio Nuevo. Rafael Bera orduko segurtasun idazkariarekin batera. 83an segundo Marei baitzeko agindu izana leporatu zieten. Mareiren baiketa hankasartze bat izan zen. Errefuxiatu bat zelakoan baitze agindu baitzuten. Barrio Nuevok eta berak 3 hilabete pasa zituzten espetxean. Atera zirenean Felipe Gonzálezek egin zien ongietorria espetxeataria. Impunitatea. Yo mandé coger al etarra larretxean Hendaia. Eso era guerra sucia, Barrio Nuevok esana. Memoria osoa ari bagara, Espainiar estatuak ezinbestean, estatu terrorismoak eragindako indarkeria aitortu eta erantzukizunak argitu behar ditu.